asmoa da lehiaketa honen bidez ba azkenean gertuko azkenean gertukoa da ez hemengo ba ez daite nere bizilaguna jun bada bidaira gertua ikuste dugu ez ba posibilitatea gauke egiteko eta bueno hortako lehiaketan parte hartzeko jarraitzen baletzak nahiko xumea dira hau da 16 urtetik gorakoak izan eta hori buruntzaldean bizi ikasi edo lan egitea gero izen emateko epea horren gaztelanian hasiko da urtarrilak 15 eta hongoa irekita otsailean 9 arte ostiala dela ba bueno hiru aste dira eta hiru aste hoietan ba bueno izen emate horria betetzeakin nahikoa da izena emateko izango denuke eta hau egongo da Lekaion kulturetxean baita hemen eta baita urnetako web horri aldean dela urnieta.eu eta bertan pues, albiste honekin batean egongo ja lehiaketako oinarriak eta gero izena emateko pues, horri hori beteta entregatu daiteke baita ere Lekaion eta hemen eta baita ere ba, beste bi modu egongo ja WhatsApp bidez hemengo zenbakian dela 650-250-356 eta bueno, WhatsApp zerbitzua hasi izan aurreko ekainean martxan ba, baita ere ba, gazteentzat gertuko izan daiteken metodo bat gurekin harremanetan jartzeko eta baita ere pues, bueno, hemen gordutegiatik kanpo ez batzutan gertatzaiko bere ordegian ezin gara gerturatu eta bueno, ba, WhatsApp bidez zabaldu ite dago azkenean ordutegi muga hori eta baita ere, ba, e-mail bidez dara gazte informazioa @urnieta.eus. Izen emate horri horretan, testu behar dute link baten bidez. Edo baiak txertatuta. Edo baiak txertatua, ze argazki edo ze montaje nahi duten aurkeztu, bai. Orduan guk egingo duguna da, bueno, epaimaiak egingo duguna da, beraiek aurkeztutako link horien bidez edo dokumentu horiek bidez azterketa egingo dugu eta hautaketa bat egingo dugu. Bost kalitate aldetik bost hoberenak hautatuko ditugu. Eta bost horiek dira bigarren fasera bezala pasatzen diena, ez da aurre hautaketa bat. Horiek ja hautatuak izateagatik 100 € jasoko dituzte eta gero konpromisua azaldu behar dute aurkezteko jende aurrian. Aurkezpenak jende aurrean saroben izango dira eta hori martxoaren bukaeran edo izango lehenengo hautaketa egiten degunean jakitera emango dizuegu zeintzuk izan diran bost hautatuak eta azkenengo martxoko azkenengo astean ezbait izango da aste santua baino lehen izango dira aurkezpenak eta hor ja aste horretan publikoari emango herritarrei ere emango diegu hitza. Orduan bertaratzen den jendearen bozkan arabera, ba izango da lehenengo saria. Ez lehenengo udaletxeko edo kulturnetako saria 300 € banatuko dugu, hori epaimaiak erabakiko du eta gero ikuslearen saria jendeak ematen duen iritziaren arabera 200 € saria izango da. Bultzatzea bidaia, jendea bidaiatzea mugikortasuna, ez? Gazten mugikortasuna azkenean iruditzen zaigu bueno, gaurrengo munduan gauza beharrezkoa dela eta guk aldegunean hori pixka bat bultzatu nahi dugu lehiaketa honen bidez.